Kaixo, bueno, ongi etorri blog berretaia 15garrena. Así que, bueno, gaur da osteguna. Eta da, kurtsoko lehenengo antzokia itzultzea, así que ikusiko zue. Gaur ezin diano batak kontzertiko, baino ezin izan dugun. Así que hoxe bengo zafaltzea. Eta gero, antzokia itzuliko gaze, lehen urten 3. mailan, eta ginean, behin obiak dizaten itzani bakarrik. Eta lehenengo mailan atatzen itzan ostegunero. Así que gaur, itzulera. Eta bueno, blogak ez dien beste bideo grabatzeko aurreko eskatu nun pakete bat eta aiatu zen. Así que unboxing itano. Vale. Bigauzazian. Irekiko lehenengo, hau. Jesus. Vale, dator adoiatu. Baina, bueno, berez. Ondo espero nun, baina, bueno, ez da gaizki. Da, flashback oain. Hola, sauka. Hotza. Eta beroa. Horrez antatzen, baina, bueno. Hau da beroa. Eta hau da hotza. Beroa, ez hau batua. Así que, eta beste hau. Hau dena da, grabatzeko kalidade hoben, supuestamente. Jesus. Poltsa bat onbarrun, beste poltsa bat. Vale, ikerekin hau. Da tripode bat, sin más. Baratu jabat. Baina momentzat. Altillo baten jartzeko gauzak eta hau dauka. Regulablea, pues, montatzeko tokita. Hau, sartze zait, poltson. Emateko birai eta super ondo. Eta gero. Bale, hemen dago. Zoten hemen mobilen jarri behatu. Bale. Orduan, hau enroskatu behar da hemen. Hola, nahi baldi bat jarri zentzu hontan. Eta hola jartzauka daita zentzu hontan. Perfecto! Eta gero hemen, pues, jartzezu. Eta listo. Eta gero dauka hau. Dauka mando hau, baina ez dakit nola di joan. Eta ez datoz instrukzioak. Bueno, ikertuko nola di joan. Nada pasadas. Eta bueno, ja uste izuet, ze, baljoaz. Vale, equipo, ja deskubrituet maldito nola di joan. Bueno, hain ez grabatzen nuen ja, ikusten, flasha jarretain ez grabatzen, eta tripoden, gora gozo bete, eta mandoa deskubrituet zertako dan, Bluetoothakin konektatzea, orduan nikoen emata baiat honi, nungo botoia, hemen dago botoia ez, nik emata baiat, bideo baten goa. Eta berez eman diaz eta aktibatin da. Me encanta. Ama, ze invento hona da dago. Porque la jartzen ez hemen, agur. Kaixo. Me encanta. Eta tipo, kontadora jargarren, jartzen du mobi bruti, eta afuera. Me encanta. Kiston ondo. Bueno, ya vengo de. Ni errate derekin no. Gozen. Guaita foto zure. A ver, ese es mi pinzo. Mira, escucha. Eta vengo de. Gozen. Goze gara. Gozen gaude. Me levanto de la silla. Ahora venga, pone bien, cariño. Someren ategea eta bengoaz antzokia. Zer modu? ¡Hola, mi gente! ¡Ole, ole!
Ja bazkalduet, ja horrego guna da. Ja bazkalduet, eta bueno, ja maletak eta inda Tolosagoaz. Ze bain daukaten entrenamendua, ze bihar zerkausiko lehenengo bandera jokatzea. Asi que bihar kontatuko dizuet, baina gaurtoko azkeneko entrenamendua. Asi que ni joa Tolosa, daukaten entrenamendua, eta gero saia ze bihar baita emanaldi daukat. Asteburu hau potente dator. Egin dugu entrenamendu arraunekoa, ensaio baita, eta hilota bihar egun handiok gaula. Egunon ekipo, bueno, jaiatu eguna, eta esplikatu izan pixkat. Gauza da, Tolosan antolatu ala gaur, elkarte arteko estropada deitu hiela zerkausiko lehenengo bandera, baina duela 6 urte dola nintzen beste bat. Eta da, Tolosako 10 elkartek, bai kirol elkarte, gastronomiko, kulturalak, danalakoa, arraunen hasi gara, udan, eta gaur daukagu estropada. Orduan, hoxe, goaz horta. Egon geha udara eta iraia, bueno, ni ikasten adibidez, udaberriko trainerukok ikasten ditu gara, baina ez datzuk entrenatzen, eta gaur ja, lehiatzea. Lehiatzea ondo pasatzea. Esaten bezala guk ez ganekin arraunen, eta ikasi dugu arraunen, uda hontan, kasi apurtuen. Orduan, hoxe. Espektatiba gutxikin ni joan, oza, 10 bat elgea, 8. agatzoa gea super ondo. Eta hoxe. Funtzionamendei dagokienez, inbaiteu bi estropada. Hau da, 3 luze, biziaboga, bakoitzen. Binakatako gea, eta hoxe. Binakata gero bi estropadan batura, jarrikoia denak, eta lehenengo bi pasakoia finalea, eta beste guzti gatuko gara, gauden postuen. Beltzez berriz, Udaberria Zatalikoak. Zapatu, ospitalean, eko parean. Udaberriko zertxo baita hurretik gaina aldea txikia da. Azia guaren ondoren nola entzen dioten bigarren luzeari. Hortxe, Udaberri batzen taldekoak bigarren kaletik. Aurrean guta. Siempre cuando venía conocía. Venga, dale, leña. Egin deun lehenengo zela da, irabazin dugu, ez dakitzen segundu bat ikan, baina bigarren hartzeko, así que
Goaz lehenengo bitan, claramente, baina bueno, ondo. Eta azken luze horretan, lanari amaiera denbora. Txanda honetan, 8. txanda. Lehenengo luzearen erdialdera iritsi dira biopsiak. Aita hemendekin ere abiatu dira Uaberrikoa, bigarren bizi horretan. Aita hemendekin ere gogoratu oraingoz esaten ari gara. Uaberrikoa gauretik luzearen erdialdera iritsita. Zorionak, amaitu dituzte lanak. 3 minutu eta 29. Eta hortxe, abiatu dira, bi taldeak, bi bandelak. Urdin turkesa edo, nola ditu kolorre hori. Gara, nahiko parean, akaso San Esteban aurretik, baina gogoratu gero. Hostia, hortxe hemen gauen, ¡Au, Panizague! Ekipo jazta bukatua laugarrenak ite dut sinisten. Osea, gure porrazan 8. itea eta laugarrenak ite super kontentu. Bueno, listo. Bazkalduta, oain, basauria guaz, emanaldia. Kotxen esplikatuko dizuet, pixkat. Estropadan emaitzak eta nola jondian. Zereno pixkatko ere eta presak aindet poteon. Así que esplikatuko dizuet ondo. Zer sentsazio, expectatibak eta nola jundan estropada bera. Así que hoxe. Bueno, equipo, ja pasauri jatu geha. Dia zer du da? 5 izango ja gutxi gara bera. Eta guen, ingo deu. Kafea, indarrak hartzeko.
eta gero aldatingo gea, eta gero, dantzengo. Bueno, baniek. Ez da tanto bat. Bueno, ya, aldatu geha pandak gabez, kale egin egin behar dut, eta huria idu, así que ez beste ditzeko, eta gero jaman aldeako jantziko geha ondo, uste behar. Así que hoxe. Oan ja mobila emango jot, hau ebirik, eta hau egizango jau gure kamarak. Bueno, azkenen euria edunez kale jiraz duen behar. Oengo azpixkat eszenario ikustatola, zemanaldia antzokin izangoa, sozial antzokin, benengo antzok izangoa sozial antzokin daun jarriko tola, plon. Eta, hoxe, gero banda jarriko diteu, eta emanaldien gode. Bueno, ya emanaldi egin deu, oain, goaz berriz Tolosa. Bueno, ekipo da Tolosan, oain, etxea traje hauzi eta gar, aldatu eta afaltzea. Bueno, ya faltu dut oain parra. Y si supiera todas las veces que por ti me he dado, que por Kaixo, bueno, atzo azkenen behu dut zegoen, pixkat parrandan. Gaur gozen behan dugekin naiz, mazkaldu. Toen batzar orokorreagoaz. Batzar orokorra dela, udaberrian zatra egiten duen bilera bat. Pixkat urtea antolatzeko, koordinatzea berri aukeratzeko, balorazio bat diteko, eta hurrengo urtea ba, planifikatzeko gutxo gara bera. Hasi goixe. Bueno, ekipo. Ja ez da batzar orokorrein da. On ja, itxea, maleta hartu, Donostia eta Donostiatik Bilboa. Hala, Kaixo, bueno, set guztia montatuet, así que, pues aprotxotu eta mikro eta jarri. Ja, Bilbon, ikustezun bezala. Eta esan ba, ikisten asteguru guaia izan dela, tope energiakin. Super kontentu lan baten lortu genuen emaitzakin, atzo lortu genuen emaitzakin. Inork etzun espero, así que super pozik. Iganden, gaur, ez da bideoik egongo, ze bueno, hasta guztien ez den bareik euki, baino espero jaurrengo igandeako eukitzea bideo bat, eta berez ja, arrankatzea, zeben erde pixkat liatuta ibili naiz.
Eta gero esan, jauki dula gorrotzarra, bainatetea dela, eta ja Bilbon, eta hoxe, eskerrik asko denai, super arrera honai daukitzen baita mitoaroan bloga, iritzen baten innun bideo ez beste, baina bloga bai, así que eskerrik asko denai, arpidetu, like eman, komentatu, hoi guztia, eta horrengo blogen edo bideon edo nalako ikusiko gara.